lekua imaginatzen duzu. Zeruarekin gehiago gertu. Hodeie, zure ingurua pasatzen dute. Non eguzkiaren tximistak jaiotzen dira. Mendien artean biaiatzen duzu. Eta paisaia ederra bat. Non adiskideekin parteka izan. Eta barre, zara, bezala aurra. Non adiskide berria eginetan. Eta aire freskoa arnaztetazu. Non bezala egaztia egan egiten dituzu. Non biziarien mendeko de. Non bakarra ausarta doaz. Eguzkia. Hodeia. Haizea. Askatasuna. Adrenalina. Eta esperientzia berria. Kolonbiako Medellinen arapetzea. Gaur igandea da. Eta hemen Medellinen familia eta adiskideekin egun ateratzeko da. Eta hiriaren errutinaren deskantzatzeko. San Feliz mendian gaude, nire hauteko enpresaren lankideekin. Eta haien adiskideak. Haie Antiokiarra edo hobea paisaz ezagutua hemen Kolombia guztia. Haiek dira Natalia Hernández, Denis Carvajal, Jimmy Andrea Rodríguez, Sebastián Arias, Benzo Rosso Leandro, Jetson Álvarez, eta haren emaztea, Denis Alejandra. Nire hizkuntza ez dute ulertxe, haien sinesten dute, gaizki mintzatzen naizela. Neska hauek, begira bitxate ondo, ordezkatzen dute edertasun latindarra. Nik ezer ulertzen du ere ez. Hemen gaztelania ez dira mintzatzen. Hemen paisa mintzatzen dira. Flashlight reveries caught in the headlights of a truck. Ean aurrararen aranako, area metropolitaran Belloaren udalerria. Medellin hiria. Persona asko hemen igotzen dira, aire freskoa arnazteko. Paisazea guardentea daten dute, baina whisky ematen badietzu, ere guztia daten diote.
eta orain parapentera etorri zen. Ahatetxo eta txuetxako altuera beldurra ematen dien, bezala haien, ez dituzu portatuko. Software version 7.0, looking at life through the eyes of a tire hub. Eating seeds is the pastime activity, the toxicity of our city. Hau oso polita da, zeruaren urdina eta mendien berdea, persona bezala inurri txikia dira. Maketa batean, institututuan egin nuen, gogoratzen dut. Esperientzia astezina, leku astezinetan, persona hobeekin. Fires, loud neighbors, flashlight reveries caught in the headlights of a truck. Eating seeds. Edozein herrialde porea da, leku honen aberestasunaren kontra. Zuk ari ezagutuko etorriko diotzu. Instruktorrak bikain eta oso prestatuta dira, eta segurtasunaren talde guztia dute. Emozio askoren egun baten ondoren hirira itzultzen gara, Francesca italiar lagun berri batekin, eta hirira urreraratzen gatzaizkien. Poza, adiskitasuna, natura, zoriona, haia, bakea, askatasuna, barrea. Nik Victor Etxabarria nahitz, eta Kolonbian nago. Ha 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 ha.